badakizue, 1980 urtetik hasita urtero Otxaportilon ekitaldi bat antolatzen dela, 1986 irailean bertan egon ziren erailketak direla gogoratzeko. Aurtengoa 80. urtemuga dugu beraz, eta urte 2000 da, eta memoriaren arloan urrats asko daude oraindik egiteko 80 urteotan gauza gutxi egin delako, baina aurten badugu nobedade handi bat eta urrats kualitatibo importante bat, eta da Aranzadik exhumazio egin duela, Pako Etxeberria mediko forensea buru hartuta, Nafarroko gobernuak enkargatuta. Beraz, kontuan hartuta 80. urtemuga dela, batetik eta bestetik exhumazio prozesu horretan ari garela, aurtengo ekitaldiak izaera berezia izango du eta ekitaldi berezia antolatu dugu. Ekitaldian oroimena egongo da salaketa, larrikapena eta arte eszenikoak elkartuko ditugu, bertsoak, olerkiak, dantza, musika eta margolanak izango ditugu, orain zehaztasun gehiagorekin esango dizuegun bezala. Aurtengo ekitaldiaren berezitasun bat izango da, bi ekitaldi izango dituela bere baitan. Batetik, goizeko 12etan omenaldi bat egingo da, ohi bezala, urtero egin izan den bezala, berezitasun batzuekin, gero gauzatea, eta gero gauzatearen ondotik egongo da oroimenerako kontzertu berezi bat. Omenaldian parte hartuko du Etxarriko bertso eskolak, eta gogora ekarri behar dugu bertso eskola honetako kideek 30 urteotan urtero parte hartu izan dutela ekitaldian, eta hori gogoratzekoa da. Bestetik, Castillo Suárez poetak, Altsasuko poetak, propio ekitaldi honetarako olerki bat egin du, sortu du, eta bertan esan edo botako du. Gogoratu behar dugu, Castillo Suárezek beste olerki bat egina duela memoria historikoaren gainean egina, eta Sartagudako parkean panel batean jarria dagoela, Castilloren olerki bat. Bestetik, Iker Uribe Lakuntzako muralista ekitaldian zehar mural bat, marrazki bat, ormairudi bat egiten arituko da. Eta baita ere dantzariak izango ditugu, urtero bezala. Gero gauza bat izango dugu, eta horren ondotik oroimenerako kontzertu berezi bat egingo dugu. Bertan, honako abeslariok parte hartuko dute. Batetik, Luisillo eta Lur, Etxarriko bi musikari, Luisillo Quintana eta Lur Lagaza, abesti bat kantatuko dute. Bestetik, Bide Ertzeaneko bi anaiek edo ubeda anaiak uste direla abestuko dute, gogoan izan behar dugu Bide Ertzean taldea baduela memoria historikoari buruzko disko bat non dira izenekoa eta honi buruzko lanketa berezia egina duela, eta gainera Otxaporti hori oso vinkulatua daude bi anai hauek, senideak direlako zeharkan zein tokitan dauden. Eta gainera berezitasun bat ere Bide Ertzeaneko kide hauek joko dute Amaia Razkin Etxarriko bibolin jotzailearekin. Bibolin jotzaile punta-puntako batekin. Orduan prestatzen egia bi kanta, ze Amaia Razkin ere nolabait Otxaportilloko senideren batekin lotua dago. Orduan bi kanta joko dituzte. Eta ondotik izango dugu Eldrogas eta Desmemoria Band taldearen kontzertua. Hainbat kanta joko dituena. Talde honek baita ere memoria historikoa eta individualaren gaineko repertorio badauka, eta repertorio horretako hainbat kanta joko ditu. Eta ohar bat, esan nahi dugu. Aurreikusi dugu aurten, berezitasuna daukala ekitaldiak eta jende gehiago etorriko dela hori baino, eta oso garrantzitsua dela aparkatzeko arazoak egon litezkelako, jendea oso garez etortzea, eta ahalik eta kotxe gutxien erabiltzea horretan.